Ikusten duzu arrainontziko arraina? Arraino hori bezala nengoen nilen ikastolan. Igerian bai, baina mugatuta. Orain ordea ez. Orain ikastolak jantzi berria du eta polit-polita dago. Lau paretak botata ikasgelak irekiak dira. Askeago ibiltzen gara orain. Naiz eta arauak dauzkagu. Txokoak aukeratu eta beste gelakoekin ere egoten gara. Elkarrekin ikasten dugu. Urperatu ditugu liburuak eta proiektuka egiten dugu lan orain. Euskeraz ia beti, baina baita gaztelaniaz eta ingelesez. Orain, itsaso zabaleko arraina naiz ikastolan. Libre igerian dabilena.